Eskerrik asko, Maribi. Bueno, sartuko gea gaiarekin. Ikastetxera nola eraman, ezta? Hoi litzateke gaia. Helburuen artean, aipatzen dira urrats giltzarriak. Zein dira urrats giltzarriak, hau ikastetxean ezartzeko. Ezarri zentzu honean. Ez dugu esan nahi inposatu. Ezarri zentzu honean. Baita ere, helburu moduan planteatu da, berritzegunen sarea eta, eskaintza ezagutzea nolabait, programa honekin duen loturaekiko, eta edukia planteatu dugu, ikaskuntza kooperatiboa IKKI programa, ikastetxean zabaltzeko, prozedurak, baldintzak eta gomendioak. Horrekin hasi baino lehen, nik izenburu bat jarri detor, da sistematizaziotik instituzionalizaziora. Sistematizazio hitza aipatu da A, B eta C eremuetan, nolabait, modu erregular batean aplikatu behar direla A eremuko dinamikak, B eremuko egiturak eta C eremuko talde planak eta txantillo joiek, modu erregular batean aplikatu behar direla, eta hori litzateke sistematizazioa. Irakasle talde batek hori aplikatzen du ohituretan sartuta nolabait. Ohitura pedagogiko bihurtuta. Baina beste gauza bada instituzionalizatzea. Eta instituzionalizatzea da ikastetxearen kulturan errotzea hori. Ikastetxearen identitatean ezaugarri moduan sartzea hori. Ikaskuntza kooperatiboa, kooperazioa, talde lana, komunitatea, horrelako kontzeptuak. Eta hortarako premisa batzuk daude, aipatu dira, baina guk itzen gendunen hau koordinatzeko esan gendun kontzeptu batzuk konbenizala errepikatzea. Ikasleekin bezala, gauzak behin esan da ez dira ikasten. Hemen ere errotu daitezen premisa batzuk, kontzeptu batzuk aipatu behar dira. Lehendabizikoa da, ikaslea dela protagonista gaur egungo pedagogian. Ikaslea da protagonista. Eta gu gaude ikasleen zerbitzura. Ez alderantziz. Gu, kurrikuluma, hezkuntza sistema osoa, ikastetxea, hezkuntza komunitatea, kontzeptu horiek guztiak daude ikaslearen zerbitzura. Zeren, gainera legeak, eta hontan nire ustez, nire iritziz, legea, zenbait irakasleren aurretik dijoa, normalen kontrako izaten da, ezta? Baina, kasu hontan nik esango nuke legea aurretik dijoala. Legeak aitortzen die ikasle guztiei arrakasta eskubidea. Leno, eskola porrotaz hitz egiten gendu, oraindik ere, eskola porrotaz, abandono eskolar, horrelako gauzak hitz egiten dugu, baina momentu honetan legeak hitz egiten du eskola arrakastaz. Eta arrakasta esaten duenean, aipatzen ditu oinarrizko kompetentziak. 8 oinarrizko kompetentzia horiek dira, erabiltzen dugun beste kontzeptu batean baita ere, irteera profila, hau da, ikasleak oinarrizko hezkuntza bukatutakoan eukibarko luketen bagajea. Hori da, arrakasta eskubidea, eta hori da, irteera profila. Beraz, gu haien zerbitzura baldin badaude, denek daukate, ikasle guztiek daukate, eta hori da, inklusioa, eskubide hori. Beraz, oinarrizko kompetentziak eta inklusioa hor sartuta leudeke. Ikasle horien artean sartzen dira baita ere, Pedro aipatu zuen, nahi ez duten ikasleak. Zeren, nahi izate horrek arrazoi badauka. Egongo da zergati bat, segurazko motivazio falta. Besteak beste. Eta motivazioa lantzea ere, gure eskumena da, gure egitekoa. A-eremua hortarako dago. Oain itzingo da, baina A-eremuak lantzen du alderdi sozio-emozionala. Eta orain aipatuko dut, autore bat. Joan Baello. Cómo dar clase a los que no quieren, liburua.
gure mesanotxean egon barko lukena. Cómo dar clase a los que no quieren. Joan Baello. Eskubidea dutelako. Besterik gabe. Eta ez badukate motivaziorik, hori da gure egitekoa, haien motivazioa landu. Gure rola aldatu egiten dala esaten dugu, binda berriz esatu. Bueno, baina zehatzmeaz ze esan nahi du horrek gure rola aldatu egiten dala. Horrek esan nahi du, instrukzio emaile izatetik, eduki kontzeptualak ematetik, edo soilik eduki kontzeptualak ematetik, pasatzen garela, entrenatzaile izatera, bestelako eduki mota batzuk eskura dezaten pasatzera, eta hor Locke legeak aurrera pauso handia eman zuen, zeren edukien artean, kategoria berean jartzen zituen eduki kontzeptualak, oraindiken azterketen bidez eta selektibitateen bidez neurtzen direnak, eduki kontzeptualak, baina maila berean eduki prozedurazkoak eta jarrerazkoak. Locke legeak ez du esaten kontzeptuala besten gainetik daudenik. Ez da gutxiguik ere. Alderantziz, jartzen ditu jarrerak eta prozedurak maila berean. Ikaskuntza kooperatiba programa honek jartzen ditu hiru eduki mota horiek maila berean. Koherentek izan nahi baldin badugu, ebaluazioarekin lotuta, hori ebaluatu egin behar da. Eta derrigorrez kalifikatu behar baldin badira, kalifikatu egin behar da, hirurak aintzat hartuta. Hori da premisa. Premisa utopikoa, ez gaitezen, oinak lur gainean jarrita, premisa utopikoa. Baina hor eskubian daukazu utopia, distopia, kontra esan hortan, utopia da, egoera bat, desiragarria, guk nahiko gendukena, denon onerako izango delakoan, eta distopia da, hain zuzen kontrakoa, nahiko ez gendukena, eta gaur egungo gizartearen ezaugarriei erreparatuta, oraindiken indarrean dagoen instrukzio emateko modua, ez eziketa, instrukzio emateko modua distopia da. Ez da utopia. Eta, kompetentzien marko hori, ikasleen premisa, inklusioa, oinarrizko kompetentziak, eta hori da utopia. Beraz, horretara jo behar dugu. Premisa garrantzitsu bat. Irakaslea beraz, ez da instrukzio emaile, da ikasarazle. Irakasle, ikasarazle. Beltzez jarrita daukazu. Erakustailea, aizkolariek beti daukate erakustaile bat bakizu, ez da? Hori leitzarrek ondo jakin dute. Aizkora nun jarri, aizkora nun ebaki egin, erakustaileak esaten dio, hobeto ikusten dulako nun jo behar du, golpea. Erakustaile, lana. Batzuk esaten dute baita arkitekto eta bat. Horrek aldaketa bat eskatzen du, noski. Baina aldaketa gunea ez da norbera. Aldaketa gunea zentroa da, ikastetxea, erakundea, instituzioa, horregatik instituzionalizazioa. Eta heziketaren ardura ez da norberarena. Heziketaren ardura komunitatearena da. Edukala, tribu, hainbeste aldiz entzungo zenuten esaldi hori ekarrita, ezta? Galdera, egoera hori ez alda askoz erakargarriagoa, askoz profesionalizatzaileagoa, instrukzio hutsa baino? Norberak erantzun dezala, nik garbi daukat, ezta? Joan Baello aipatu dut, Joan Baello A eremuarekin lotuta dago, esan dut, alderdi sozioemozionala. Joan Baellok esaten du, bere teoria da, eduki kontzeptualetan aurreratzeko ere, hobetu nahi baldin baditugu emaitzak, ezinbestekoa dela alderdi sozioemozionala aurretik lantzea. Zeren, lehengo adibideari, ikasle bat, motivazio faltan dagoen ikasle bat, motibatzen baldin badugu, logikak esaten du, motivazio hobea baldin baduka, emaitzak ere hobeak lortuko ditula, ezta? Horixe da. Lehen aipatu diran hemen ikasle disruptiboak eta bar, horiekin daukagun arazoa da, ikasle horiekin A eremua landu behar dela. B eremuarekin hasi aurretik.
Ezta? Oain zingo du hortaz, zeren berriro aipatuko ditut, ez dut pastela erakutsiko, kasu honetan da, ez dakit, beste pastel mota bat edo. A, B eta C eremuak sekuentzia logiko bat dauka, ikuspuntu komunitarioa dauka, erakundearen ikuspuntutik dator, deno gara honen arduradun, baina A eremua zinbestekoa da. Tentazio bat da, berehala eduki kontzeptualei heldu eta B eremuarekin bat bilau, folio birakaria, berehala horiekin hastea. Eta askotan, jendea, askotan ez beti, baina batzutan, jendea desengainatu egiten da. Hau da, lortzen dana? Bai, hau da lortzen dana, ez dalako lehendabiziko urratsa berbezela hemen. Eta lehendabiziko urratsa da A eremua. Arazo sozioemozionala daudenean, eta beti daude, A eremua landu behar da. Ariketa, harreman egokiak, ariketa lurra ondo landu arte, ez hasi landareak edo hasia ereiten, edo landareak landatzen. Ez hasi, alperre lana da. Zenbait lekutan hori egiten dute, baita C eremura pasa ere, eta gero porrota. Eta gero, badaude beste porrot iturri batzuk ere, baina bueno, eta ez, ikasketa kooperatioa ez du funtzionatzen. Sentitzen dut, ez da egia. Hoi ez da egia. Ikasketa kooperatiboa gauzak ondo ginezkero, 185ean funtzionatzen du. Baino, gauzak ez badira ondo egiten, orduan ez du funtzionatzen. Ez bota errua programari. Errua ez dago eta programaren ezaugarrietan. Errua dago gauzak gaizki egin izan hortan. Vale? Orduan, honek dauka bere sekuentzia logikoa, eta respetatu egin behar da, sekuentzia logiko hori. Ez da presirik, ez euki presarik. Parentesis, parentesi bat. Eman dizuet horri bat. Horri horretan, proposatzen zaizue, egingo deu 3 minutuko geldialdia etengabea. Eta zuek, hasi behar dezue apuntatzen pista batzuk. Jarri behar dezue egoera honetan. Bihar ez, irailaren lehen aurrenekoan, jungutzate ikastetxera. Ilusioz beteta, ze programa politia, ze programa ederra, ezta? Eta batematekin itzingo duzue, eta esango duzue, beida, hau egitea proposatzen dut. Eta nik esaten dudan honetan, emango dizkizue pista batzuk nabarmenak, proposamen nabarmenak, eta beste batzuk, erdizka esan da. Zuek apuntatu zer iruditzen zaizuen, zuen zentrora, nor bere zentrora eramateko modukoa. Eta gero, launaka jarriko zate eta osatuko duzu proposamen, bateratu bat, bale? Beraz, hasi apuntatzen. Lehendabizikoa, pista ez zeuki presarik. Gauzak poliki, baina urra sendoak emanez, arrakasta ekarriko dute. Gauzak presaka eginez eta saltoke ibilita, porrota. Orduan, beste gauza bat aintzat hartu beharrekoa. Oinarri zientifikoa aipatzen da hor, autoreak. Guk, irakasleok daukagu esaldi bat gure gainean, netzako losa izugarri edana. Eta da, cada maestrillo tiene su librillo. Netzako kriston losa izugarria da. Egia da. Dauzkagu pedagogoak, psikopedagogoak, ikerlariak, zientzia egin dutenak, eta ikerketa zientifikoak egin dituztenak, ez laborategi batean. Baina demostratu dutenak, talde lanean gehiago ikasten dela bakarka arituta baino. Eta alare, cada maestrillo tiene su librillo. Alare, cada maestrillo tiene su carrera de pedagogía. Gehio dakigu, gehien dakienak baino. Eta aintzatatu beharko ditugu noizbait, zientzia gizonak eta emakumeak esan digutena. Ezta? Noizbaiten aintzat hartu beharko dira. Hori ere, hortan jaztea ere, importantea da. Ez asko irakurri behar. Nik pista batzuk eman izkizuet, eta erakutxeko izkizuet hemen, nire ustez irakurri beharko genduken zehozer. Mesanotxen eukitzeko. Bat esan dizue, Joan Baello, cómo dar clase a los que no quieren. Ez da asko behar, benetan. Eta, sekuentzia logiko honetan, baita ere, dago ikaskuntza kooperatibo programa honek hartu den zabalkundearen arrazoietako bat. Zergatik zabaldu da, Maribik eman ditu datu batzuk, zergatik zabaldu da Gipuzkoan horren beste?
Bi arrazoi mota daude. Bat, arrazoi intrinsekoak, programa bera, programaren ezaugarriak, eta beste arrazoi estrinsekoak, programatik kanpo daudenak. Intrinsekoak dira, programaren sekuentzia logikoa, gauzak errez ikusten dira, irakasleari ez dio suposatzen iraultzari ez dio, barkatu, irakasleari programanek ez dio esaten egiten duzun guzkia, gaizki egiten naizea. Ez, esaten dio, egiten ari zaren horretatik abiatu, ez aldatu gauza askorik, baina egin aldaketa txiki batzuk. Esperimentatu, frogatu, partekatu zure lankideekin, talde lanean. Eta baloratu. Balorazio positiboa egiten baldin baduzu, eta gehienetan hala gertatzen da, ze horrek eskatuko diozu zereburuari aurrera pauso bat. Hori da proposatzen duna, ezta? Orduan, ezaugarri horietan daude erreza da, eramangarria da, instrukzioz eta baliabidez eta beteta dago, improvisatu nahi duenari, improvisatu bainago da, sortzea malgua dalako, uzten dio irakasleari gauzak egokitzen, sortzen, horiek dira bere ezaugarriak, ezta? Baina gero badaude beste ezaugarri estrinsekoak, programatik kanpo gelditzen direnak, hemen Gipuzkoan, eman direnak. Eta da, honen ezarpena, honen sustatzea, honen bultzatzea, ondo antolatu dela Gipuzkoan. Antolatu zen, berritzegune saretik antolatu da, hor, sarea hitzak printzipala da, berritzegunen sareak gauzak ondo antolatu ditu, sare moduan banatu da, urratsak ondo finkatu ditu, eta orduan horrela zabaldu da. Beraz, oso ondo osatu dira, ubik da Ubikeko unibertsitatea, ubiketek etorri zaiguna gehi berritzegunen sareak, bik osatu dute nolabait unitate importante bat. Hori da, zabalkundearen gakoetako bat. Bueno, pasa guazen aurrera bestela. Berritzegunetan ikusi da informazio ematea eta sentsibilizatzea oso importantea dela. Ez ditugu antolatzen hemen antolatu den moduko ikastaroa, edo ikastetxera jutegea, edo ikastetxeak guregan atortzen dira berritzegunera, mintegi batera edo taldeka. Bueno, oso importantea da, beste pista bat, ikaskuntza kooperatiboa programa honen gaineko informazio zehatza eukitzea, lehen eskuko informazio eukitzea. Ez hirugarren baten bidez entzun dala ez. Baizik eta ezagutzen duen batek lehen eskuko informazioa ematea. Normalen izaten da berritzeguneko aholkularia. Zeren, Gipuzkoako 6 berritzegunetan hau zabalduta dago, Bizkaiko berritzegune batzutan zabaltzen hasita dago, eta Arabakoan ere bai. Orduan, antolatu daiteke hitzaldi bat ikastetxean, klaustroaren aurrean, aurrena talde txiki baten aurrean eta gero klaustroan, edo dena delakoan, baino aurreneko hitzaldi hori, informazio edo sentsibilizazio hitzaldi hori oso importantea da. Informazioa lehen eskukoa jasotzeko. Eta ez ahaztu, berritzeguneko aholkulariok ez daukagula ikasgelako esperientzia zuzena, baino daukagu ikuspuntu globala. Eta badakigu, ikastetxe batzutan hau gertatzen da, beste ikastetxe batean beste hau, daukagu nolabait ikuspuntu globala eta horrek mesede besterik ez du egiten. A, B eta C eremua sekuentzia logiko bat osatzen dute. Baina hori ez da gertatzen soilik ikastetxe batean, o gela batean markatu. Hori da beste tentazio bat, beste praktika bat, eta da, esaldi, erderazko esaldi batekin izango dut. El secreto mejor guardado badakizu zer dan? Irakasle bakoitza bere gelan egiten duna. Hori da, el secreto mejor guardado. Bueno, orduan, hori bertan bera utzi behar da praktika hori, neronek ere egin izan dute. Nire ikasgelan, ateak kristal koskor bat izaten du, eta kristal koskor horri bat jarri, kanpokoak pasatzerakoan ikusi ez ezan ni zer egiten ari zen. El secreto mejor guardado.
Orduan, hori ate horiek zabaldu egin behar dira, talde lana, eta horrek eskatzen du zabaltze bat. Normalen, hasieran, maila individualean irakasle batek frogatzen ditu A-eremuko dinamika batzuk, egituraren bat, eta unitate didaktiko batean ere normalen aplikatzen du ikaskuntza kooperatiboa. Hurrengo urratsa izango da orokortzea deitzen dioguna guk. Orokortzea. Eta kasu hortan, irakasle bat izan beharrean, irakasle gehiago, taldetxo bat, ziklo edo departamentu edo dena delakoa. Eta azkenen, ikastetxean kopuru esanguratsu batek aplikatzen du ikaskuntza kooperatiboa. Hole litzateke maila, barkatu gaizki esan dut. Unitate batean hastiko da, eran modu esperimentalean, gero gehiagotan, eta azkenean ezingo lukela jakin beste modu batera irakastea. Hori litzateke maila individual, ezta? Engantxatu egiten dela nolabait esateko, ikaskuntza kooperatiboaren egituretara, eta C eremuko talde planetara, baita A eremukoetara ere. Maila kolektiboan, eta hau da helburua, maila kolektibora, hau da, el secreto mejor guardado ahaztu eta partekatzen hastea, maila kolektiboan hemen hasi daiteke taldetxo bat, eta komeni da taldetxo bat hastea, talde txiki bat, beste pista bat eman dizuet. Gero, hau ugaritu zabaldu egingo da, ziklo batera, departamentu batera, maila batera, ez da komeni de repente, batek bat oso gustura sentitzen delako, edo bi oso gustura sentitzen dilako, eta ilusioa eta motivazioa transmititzen dutelako, de repente ikastetxeak erabakitzea, oain ikastetxo osoan. Ez, beste pista bat. Eta gero, azkenean, zentro bateko irakasleak, bai, baina ez euki presarik. Ez euki presarik. Pasen aurrera. Hori beste modu bat ere ikusita. Lehendabiziko momentuan, sarreran, irakasle talde batek aplikatu egiten du. Taldetxo batek. Hurrengo ikasturtean, eman dezagun, horiz dira hasi berriak. Lehenengo momentuan, berriak zirenak, bigarren ikasturtean, berdez, esperientzia badaukate, eta pasako dira, orokortze fasera, gehiago praktikatzera, ugaritzera, gehiago izatera. Eta aldi berean, transmititu dutelako ilusioa eta hobeto irakasten dutela, eta ikasleko hobeto ikasten dutela, orduan beste taldetxo bat animatu egingo da. Hirugarren ikasturtean, ikusi dezue, orokortzen zeudenak, finkatzera pasatzen diela, beraz, eskarmentu handi xamarra daukate, eta gai dira gainera transmisio hori egiteko. Eta horrela, urren ez urren, ariketa neurri batean ikastetxe osoara zabaltzea. Hau ez da sekula bukatzen, zeren beti izango da irakasle berriren bat ikastetxera datorrena. Ez da, orduan transmisio hori beti segurtatu egin behar da. Eta prozedura bezala sartu behar da ikastetxeko egitekoan. Bueno, hau litzateke orokorrean ikusita. Programak eskaintzen ditut tresna batzuk hau antolatzeko, plan de generalización deitzen dio, eta txantilloi bat. Ez daukat euskaratuta. Eta hemen, esaten da, decisiones en torno al ámbito A. Eta irakasle talde batek, 5 dimensio horiek aintzat hartuta, atzo ikusi genituen 5 dimensio horiek aintzat hartuta, erabakitzen du halako taldean ze dinamika aplikatuko den eta zertarako. Eta noiz, zeinek eta bar. Vale? Gero etorriko da, programación coordinada de las actuaciones del ámbito A. Ze taldetan, talde batean baino gehiagotan, ze irakaslek, ze dinamikak eta bar eta bar. Vale? B eremuko egiturekin beste hainbeste. Aplikazion, hor badaude, hemen bereizten ditu, egitura fijo eta regulares edo bestelakoak. Regulares dira, esate baterako, fijoak, nolabait. Matematikako problemak ebazteko erabiliko dugu bat bilau ostiraletan. Bai? Eta ikastetxe batzutan horrela erabakita daukat, Ostirala da matematika
arloaren barruan problema eguna, problemak ebazteko eguna, eta esaten dute problemak ebazteko erabiliko duzue beti bat bilau egitura. Batzutan horrela erabakita daukate. Bueno, hori hor jartzen da. Baina hori jartzen da, ez nik nahi detelako, baizik eta guk erabaki dugulako. Vale. Orduan, hau da tresna bat talde lanean aritzeko irakasleok. Eta elkarren handik ikasteko. Eta hausnarketak partekatzeko. Eta investigatzeko. Eta ikertzeko. Eta acción, reflexión, acción. Eta el círculo de mejora. Eta nahi duzuen guztia hori praktikara eramateko. Txorrada bat ematen du, baina ez da batere txorrada. Hori da oso importantea. Hori eta beste tresna batzuk. El círculo de mejora da acción, reflexión, acción, mejora. ¿Está? Beti. Ambitoa, jarraitzen dugu, decisiones en torno al ámbito B, eta bada. Bueno, badaude, erakutsi nahi nun bakarrik tresnak badaudela. Lehen esan dut. Programa honen ezaugarrietako bat dela, erreza, bideragarria, tresnaz jantzia, eta bar. Bueno, hori bat. Guk hemen etxen egindako bat, antzekoa, baina hau da. Hau da, hilabeteko kuadro bat. Nun parte hartzen duten, ez dakit 4-5 irakasleek. Tutoreak, eta hemen 3 eremuak aintzat hartzen dira. Irakasle bakoitza kolore badu, eta dinamikak eta bar, baita ere koloreka berizten dira. Hemen hasiko gea. Hilaren 2an, tutoreak talde plana adosten du ikasleekin, laukote bakoitzarekin. Hurrengo astean, Ana, matematikako irakasleak, dinamika bat aplikatzen du. Eremuko dinamika bat, el equipo de Manuel. Aste artean, Aitor, natura arloko irakasleak, aplikatzen du egitura bat, el juego de las palabras. Asteazkenean, Pedro, gizarte eremuko irakasleak, aplikatzen du lektura konpartida egitura. Ostegunean, Aitorrek berriro, aplikatzen du folio giratorio. Eta ostiralean, aplikatzen da talde planaren diario sesiones, edo talde planaren lehendabiziko errebisioa, ebaluazioa. Bale, zeinek? Ana, matematikako irakasleak, ez tutoreak. Zeren, tutoretza denon ardura da, ez da bakarrik tutorearena. Bai? Bueno, astez aste horrela pasako gendu, hau da, hau bai dela egoera utopiko bat, hau ez da erreza, hau gertatzea hasieran, baina da joera, hortara jun beharko genduke. Bai? Da, beste modu grafikoago bat, ikusteko nola dan planifikazio koordinatu bat irakasleen artean. Hau jartzen da gelako kortxuan, eta sartzen danak badaki egun horretan egingo dala esperientzia kooperatibo bat. Horrela ikusita badirudit dana esperientzia kooperatiboaz josita dagoela. Baina horrek esan nahi du egunean esperientzia bat besterik ez dela egiten. Bat, izan diteke dinamika, egitura edo talde planeko errebisioa. Baina egunean bat. Ikastetxearen nahiaren eta irakasleen adostasun mailaren arabera, erabaki daiteke gehiago sartzea. Ezta? Orokortze edo finkatze fasean gaudenen arabera, gutxigo edo gehiago izango dira. Bueno, oazen horrela. Barkatu. Hau da, lehen esan dizuedana, kuadro batean jarrita. Generalizazio planak, hau da, nolabait, bigarren ikasturteko eta hirugarren ikasturteko planak, planifikatu behar ditu, erabakiak hartu behar ditu A eremuaren inguruan, B eremuaren inguruan, C eremuaren inguruan. Bale? Eta uste dut, hau dala lehen erakutsi dizu, bai. Bada beste gauza bat erakutsi nahi dizuedana. Bueno, gero aterako da. Premisak horiek ziran, gutxi gora bera, ezta? Premisak eta baliabideak hau antolatzeko. Guain, guk erabiliko kalitate programako kontzeptu bat ekarriko dut, honea, eta da, prozedurak. Kalitate sistematan badakizu daudela prozedurak, prozedura bakoitzak ibilbidea du, bere izena, eta bueno, nik izenak ez dut jarri PR0 bat, PR0 bezik eta, bakoitzari eman diot izen, bueno, nire ustez esanguratsuak, gogoratzeko modukoak.
Lehendabiziko prozedura. Prozedura ikastetxean hau indarren jartzeko, programa hau indarren jartzeko. Ikastetxea. Ez ikastetxea. Ikastetxea esaten dugunen denok identifikatzen dugunarekin. Eta horregatik bere iztearren, deituko diogut, ikastetxea. Bigarrena da, txikitik handira. Gauzak poliki egin behar dira, aurrenak gutxi batzuk hasi, gero zabaldu, ugaritu, eta bar. Hirugarrena, uneak eta guneak. Nor, non, noiz. Taldeak gehiago daki. Formazioa eta dokumentuak. Banaka, orain, hori, xehetu ingo du pixka bat. Horiek dira prozedurak. Eta lehen esan dut, edukietan, gaurko saioaren edukietan, zirela prozedurak, baldintzak eta gomendioak. Prozedurak aurkeztu dizkizuet, eta orain baldintzak eta gomendioak. Baldintza hauek ez dira kapritxoz jarritakoak. Dira gure eskarmentuak, gure behaketak, 5 urteko eskarmentu honek esan digutena. Ezta? Hori kontrastatuta dago. Baldintza hauek betetzen baldin badira, programa hau aurrera jungo da. Aldiz, betetzen ez badira, nekez jungo da aurrera. Bale? Pista gehiago. Hauek dira pistak, hola, dira nabarmenak. Bueno. Ikastetxeak esan nahi du, bada pedagogian eta ikasten da, eta enpresa munduan ere bai, da kontzeptu bat, kontzeptu de organizaciones que aprenden. Ezta? Erakunde bezala, instituzio bezala, nola ikasten dan. Eta esaten da, erakunde bezala ikasi ezkeo, momentu oro, edo ikasteko gaitasuna garatu ezkeo, jakinduria ezagutza sortzen dela. Hori da guk hain zuzen nahi duguna. Baina bat ere, zeharik gabe, batek konplejorik gabe, ikastetxe batean, talde bat biltzen denean, hausnartzera esateko neri A-eremuko dinamika horrela atera zait eta problema bat izan dut, hausnarketa hori konpontzen denean, eta hobekuntza asmo bat azaltzen denean, jakinduria eta ezagutza sortzen ari gara. Sortzen ari gara. Bate konplejurik gabe. Arrokeriarik gabe, baina konplejurik gabe. Orduan, zein da ikasten ez duten ikastetxeen ezaugarritako bat? Ezaugarritako bat da, zalaparta bai izaten da, hautsak harrotuko dira, behar bada, baina hautsak berriro ere bere lekura etortzen dira. Eta inertziak berriro ere inertzia nagusitu egiten da. Jose Antonio Marina filosofiak gauza gogorragoak esaten du. El sistema educativo se muere por inercia profunda y agitación superficial, esaten du. Eta etzaio arrazoi falta, eta esango dizu zergatik. Zeren, ikasten ez duen erakundea, oso errez, ordezka daiteke. Gaur egun, sistema zaharreko ikastetxe bat, instrukzioa, YouTubek ordezka dezake aixa. Ikastetxe horrek ematen duen instrukzioa, jarri bideo pirula batzutan YouTubeen eta akabo ikastetxe hori. Berdin esan daiteke irakaslearen gandik. Hor bada beste autore bat, Paco Cascón, apuntatu beharko zenuketena, Paco Cascón, bere esaldi famatuetako bada el conflicto como oportunidad, eta nola testu bat baduka oso. Bueno, Paco Cascón jarri zan Googleen, eta ikusiko ez duen nola. Bueno, Paco Cascónek bere izten ditu, el profesor educador y el profesor instructor. El profesor educador es el profesor instructor, esaten du, el profesor que se dedica a yo enseño la lección, la tenéis que aprender, examen, padari batatan, es perfectamente sustituible, esaten du. Ezta? Eta hori, ikasgai bat, 6. mailako bat, nik beti aipatzen dudana, zatitzaile komunetako txikiena, o handiena, eta multiplo komunetako txikiena. Mínimo como múltiplo, máximo común denominador. YouTubeen sartzen baldin badegu hori, ateko zaizkigu 100 referentzia, 100 irakasle, klik batek, behin bakarri sakatu eta esplikatu egingo digu. Eta aurrenekoan espadetu lertu, bigarren aldiz sakatu eta esplikatu egingo du. Eta 100 aldiz espadetu lertu, klik egin eta berriz ere esplikatuko dit. Eta ez zaita sarretuko.
eta ez zaita sarretuko, ez zaita aspertuko, orduan, nahi adinaldiz, esplikatuko dit, normalen, modu klasikoa, tradizionalean irakasleak esplikatzen didana. Perfectamente sustituible irakasle hori. Eta ikasgai hori jarri barrean, jartzen bali made, batxilleratuko ez dakizen, berdin. Beraz, selektibidadea hitzetik hortzera dabilkitenak, nire ustez, hausnarketa txiki bat egin beharko lukete. Zeren, agian gertatuko da, selektibidaderako formatzailerik hoberena YouTube dela. Orduan, bueno. Aldiz esaten du, el profesor educador, oinarrizko zeharkako gaitasunetan eta ezitzen duna, da perfectamente insustituible. Zeren ez dago makinarik hori egingo duenik. Ezitzea, ikaskuntza kooperatiboak bere barruan dauzkan baloreak, filosofia hori eta bar. Beraz, behar da konpromiso etiko bat. Irakasleok behar dugu konpromiso etiko bat. Eta markoa da ikas etxean. Konpromiso etikoak esan nahi du, guk ikasteko konpromisoa daukagula, gauzak hobetu nahian, ikasleen zerbitzura gaudelako. Ikaslea dalako importantena. Inklusioa bilatzen degulako. Eta hortan ikasle guztiek daukatelako eskubidea. Konpromiso etikoa daukagu, hausnarketarekin, edo hausnarketaren alde. Zeren, hausnarketa da ekintzaren aurreko urratsa. Hausnartzen dugu, gauzak hobeto egin behar ditugula. Baina gauzak hobeto egin behar dira, eginez ikasten dugulako. Esperimentatuz, dinamikak, egiturak, talde planak. Ez zaizkigu lehendabizikoan ondo aterako, ez du inportik. Ensaio error, ezta? Eta hortik, ikasiko dugu gauzak hobetzen. Akzion, reflexión, mejora. O reflexión, acción, mejora, nire zumezela. Baina hori ezinbestekoa da. Eta hori konpromiso etikoa da. Nire buruarekiko eta konpromiso profesionala. Nik gauzak hobeto egin nahi ditut. Hori taldearen markoan ikas etxea da. Eta hor ez dute bakarrik ikasten ikaslek, guk ere bai. Eta komunitateak ere bai. Gurasoak ere bai ikasi dezakete. Hori da gutxien garatuta daukagun eremua, baina hemendik aurrera pixkanaka, gero eta gehiago entzungo deguna, gurasoen eremua. Baldintza da, ikastetxeko zuzendaritza taldea inplikatuta egotea. Zuzendaritzaren babesi gabe, ikaskuntza kooperatibaren programa ezin da aurrera eraman. Hortan ez dago dudarik. Eta baita ere, klaustroaren onespena. Ez dut esango klaustro osoa hasieratik inplikatuta egon behar dunik. Ez da komeni. Baino bai onespena. Hau da, ni baldin naiz, entzun dut, etorri naiz udako ikastaroetara, gelditu naiz ilusionatuta, noa ikastetxera eta proposatu diot beste lankide bati. Esate daizue. Hau ingo aldeu, bai. Hitz egingo dut zuzendaritza taldekoekin eta konbentzitzen saiatuko naiz. Haiek, seguru asko, esan guti, ondo iruditzen zait. Baina, importantea da klaustroaren babesa aukitzea. Zeren, klaustroaren babesak esan nahi du, klaustroaren konpromisoa baldintza batekin. Eta esaten du, ondo ateratzen bazaizue, zabaldu egingo da. Tartara, klaustroaren babesa daukazue. Hori, guk proposatzen dugu egitea, sentsibilizazio edo lehendabiziko hitzaldia egindakoan, orduntxe, klaustrora eraman, eta esan, klaustroaren iritzia zein da, merezi du edo ez du merezi, honekin astea, talde txiki bat esperimentatzen astea, eta normalen klaustroak baietzu esaten du. Eta klaustroak bere babesa ematen dio, talde horri. Eta aplikatzen, esperimentatzen, hasten dan irakasle multzo txiki hori, babestuta sentitzen da. Irakasle taldea atzean daukalako, responsabilidadea handia dauka baita ere, baina baita ere zuzendaritza taldearen apoio daukalako. Gomendioak, hauek diraia gomendioak, ezin da baldintzatu, baina bai gomendatu. Hausnarketa beharrezkoa da, begirada aldaketa bat behar dugulako, batzuk irakasle berriaren kontzeptua aipatzen dute, beste batzuk aipatzen dute beste kontzeptu importante bat, eta da sentsibilizatzeko, kontzientzia hartzeko, konpromisorako, eta da oinarrizko errenta kulturala, Antonio Bolivar, beste autore bat, oso interesgarria.
Antonio Bolibarrek aipatzen du oinarrizko errenta kulturala, ikasleen eskubide bezala. Eta zer da oinarrizko errenta kulturala? Eta jartzen du konparazio bat. Hiritar batek, hiritar izateagatik, hemen gure herrian dauka eskubidea oinarrizko diru errenta bat eukitzeko, ezta? Udaletxera jund eta diru irabazirik ez daukanak, hiritar izateagatik, bere duintasuna dela eta dauka eskubidea, hilean miseria bat jasotzeko. Miseria bada, baina jasotzeko eskubidea du. Berdin, oinarrizko gaitasunakin. Oinarrizko gaitasuna 8 horiek dira, 8ak ez lau bakarrik, 8ak dira hiritar batek, ikasle batek, hiritar edo ikasle izateagatik lortzeko eskubidezkoak. Beraz, hortaz kontziente izatea, horren jabetun izatea, importantea da. Hortik abiatuko beharko genduke. Beste puntu bat aintzat hartu beharrekoa da, hor jarri dut, esanez, aurreak erakusten dula atzean nola dantzatu. Orduan, etorkizunak esaten digu guri, nola dantzatu behar ditugun guri ikasleak. Ez iraganak. Begira da aldaketa aipatzen denean ere, esan nahi du, aurrera begira jarri behar dugula esatzera begira. Eta aurrera begira jartzen balen bagea, ikusiko dugu ze ikasle mota ezi behar dugun, gizarteak planteatzen dizkigun erronkei aurre egiteko eta gizarte solidarioago bat egiteko. Ez atzea begiratzeak. Zatik, atzea begiratzen bali badugu, individualismoa besterik ez daukagu. Orduan, aurrera begiratu beharra daukagu, gizarte, la sociedad de la información y el conocimiento y de la incertidumbre, esaten dute batzuk, eta horrelako gizarteari aurre egiteko, baino baita ere gizarte solidarioago bat egiteko. Ez ditugu behar tresnak teknologiko berriak ikasle individualistagoak egiteko. Baizik eta guk, irakasleok, insustituible garen heinean, erabiliko ditugu tresna horiek eta gure teknikak ikasle solidarioagoak egiteko. Bale, bueno. Orduan, eskakizun berriei hobetu nahian, hori profesional hobea bihurtzen gaitu, hor daukazu Pako Kaskon, eta bar. Tresna garrantzitsu bat daukagu ikastetxeetan. Irakasle askok kristonak esaten dituzte tresna horren inguruan, baina derrigorrezkoa da eta aintzat hartu beharkoa da. Eta da, hobekuntza plana. Hobekuntza plana da, ebaluazio diagnostikoaren hurrengo urratsa. Eta hobekuntza plan horretan, suposatzen da ikastetxeak hausnartzen dula bere egoeraren inguruan. Ikastetxeari ematen zaio datu bat. Eta datu hori da ebaluazio diagnostikoa. Esaten zaio, halako kompetentziatan zure ikaslek lortu dituzte emaitza hauek. Oso datu partziala da, ez du ematen ikastetxearen radiografia osoa. Baina da, datu bat, helburu garrantzitsu bat daukana. Eta helburu garrantzitsua da, hausnartzea. Hausnartzea modu kolektiboan. Ez dezala inork esan, ikastetxe batean, ikasten ez duen, ikastetxe bategatik esaera bat esaten duena. Aquí cada uno va a lo suyo, menos yo, que voy a lo mío. Orduan, ez dezala inork hori esan, hori modu kolektiboan. Beraz, ikastetxearen konpromisoa eskatzen du hobekuntza planak. Eta hobekuntza planaren hurrengo urratsa, beste pista bat, izan daiteke berrikuntza proiektu bat. Orain argitaratu dira, deialdiak, irailaren 26 arte, hau da propaganda, baino da informazio garrantzitsu bat, zer irailaren 26 arte dauka ikastetxeak aukera, hausnarketa kolektibo taldekoa egiteko, eta esateko hobekuntza planean jarri genituen helburu haiek, modu zehatzean planifikatu egingo ditugu. Eta hori berriztatzea da. Eta berriztatzek eskatzen du formazioa. Ez dago berrikuntzarik formaziorik gabe, ezinezkoa da. Baina formazioa esaten dugunean ez gara ari zuek oain egiten ari zareten ikastaroaz, hago ere formazioa da, noski. Formazioa da baita ere, ziklo bilera batean, ikaskuntza kooperatiboaz hitz egiten dugunean, elkarren trukea. Hori formazioa da. Hori hausnartzea da, hori formazioa da, hori berdinen arteko formazioa da. Eta berdinen arteko formazioa da ikaskuntza kooperatiboaren bidez, ikastelak launaka jartzen ditugunean, hori indarrean jartzea. Hori berdinen arteko formazioa da. Irakasleon artean berdin.
Berdinen arteko formazio hau, seguru asko, importanteagoa da, guk ematen dugun formazio teorikoa baina. Gure mintegian, Lasarteko mintegian, balorazio aurten ez hainbeste, baina horreko ikasturtean balorazio zorrotza eta luzea egin gendun, gehien eta ondoen baloratzen dana da irakasleen arteko trukea. Berdinen arteko formazioa. Zeren, aditu batek ematen duna. Hortik aurrera, esperientzia. Eta esperientziatik ikasi egiten da. Akzion, reflexión, mejora. Partekatu egiten baldin bada, mejora hori are handiagoa da. Eta gehien baloratu zutena hori izan. Euren arteko partekatze hori eta iritzi trukea eta esperientziak partekatzea eta bar. Hori ere formazioa da. Eta hori antolatu daiteke, eta proiektu batean sar daiteke. Esanez, antolatuko ditugu irakasle taldeak, hortarako. Hausnarketari lekua emateko. Zer normalen ez dugu denborarik izaten hausnarketarako. Eta denbora aipatu dut. Ikastetxe batera goazenean, edo mintegian, proposatzen dugu hau, edo proposatzen dugu beste ekintza berriztatzaile bat, eta beti ateratzen da denbora gaia. Ez dago denborarik hau egiteko. Problema latza da. Baina horren inguruan nik ez de formularik emango, badaude, ikastetxe batzutan antolatu dute, eta hobe da ikastetxe batean hortaz hausnartzea esateko konpromiso badaukagu, modu profesionalean ere egin ditugu gauzak, eta denbora bilatu gara dago. Denbora batzuk erantzi egiten diote lan jardunari, beste batzuk bilatzen dute egiten dutenen artetik, kendu egiten dute balio erantzirik ematen ez duena, edukia zarinez batez ere, eta txertatzen dituzte beste prozedura eta jarrerak lantzeko beste gauza hauek. Beraz, baino, importanteagoa da hausnartzea denboraz zuzenen aplikatzen hastea baino. Bueno, eta noski, badago azpiegitura hau dan antolatzeko, eta azpiegitura berritze guneak dira. Berritze guneak. Berritze guneetan gaur egun oso ondo prestatutako aholkularitza talde badago, programa hau ezagutzen dutena alde dio, eta formazioa emateko gai dena, bai ikastetxean, bai berritze gunean. Ez da urrutira joan beharrik. Baldintzak. Hau da beste prozedura bat. Bigarren prozedura, txikitik handira. Txikitik handirakin, esan nahi dugu, hobe dela aldaketa txikiekin hastea, aldaketa horiek eraginkorrak izan behar dute, handiak eta bidera ezinak baino. Gure eskarmentuak esaten du, ikastetxe batzutan, aizatea apuntatzen, paperean. Gure eskarmentuak esaten du, ikastetxe batzuk ikusi dutela argia, derrepente esan dute, ikaskuntza kooperatiboa, hau de gau. Eta dekretu bidez erabaki dute irakasle talde osoak ikaskuntza kooperatiboa. Ez da gomendagarria. Borondatez, informazioa emanaz, beti. Talde txiki bat hasiko aplikatzen, eta informazio puntuala emango dio irakasle talde osoari. Edo klaustroan, edo zuzendaritzaren bidez, edo ziklo biduratan, edo dena delakoan. Beraz, antolatu behar da, esperimentu ez ambizioso egia, baino ambiziosoa bai informazio emate hortan. Eta iritzi trukean. Aldaketa etorriko da ikasgelako praktiketatik. Seguru asko. Hori da aldaketaren iturria, jatorria. Programatu dezakegu ez dakiz zer, baina askotan programazio hutsak ez du bermatzen aldaketa. Programazio asko gelditzen dira paperean. Eta hezkuntza proiektu asko, eta AIA asko, eta hainbat dokumentu gelditzen dira paperean soilik. Ikasgelako praktikak ez badu, nik esan nuketa aurrena praktika eta gero isla dokumentuetan, hori gero ikusiko dugu. Ezta? Beraz, ikasgelako praktika, naiz eta xumea izan, baina ikasgelako praktika. Irakasleak ez derrigortu, hori baldintza da baita ere. Baina informatuta eduki danak beti. Eta hor, gorriz jarri dut,
ikusten duzue, gauzak esaldi batean simplifikatzeko ohitura dagoela hemen, nire ohitura da, hartu eta eman. Zeren, hori mintegian askotan esate duguk, profesional talde batek inbertsio bat egin du hontan. Eta sinistu ezazue, ikaskuntza kooperatibo hontan formatzea guri denbora asko eskatu digula. Eta profesional talde batek, profesional delako, inbertsio bat egin du honetan. Ubikekoek egin duten bezala. Zeren, eskuzabaltasuna ubikekoa da, goraipatzekoa. Orduan, hemen denbora bat inbertitu dute, eta eman egin dute. Eman dute, irakasle batzu jasotzeko. Horrez da buskatzen katea. Hurrengo kate maila da, hartu dutenak ematea. Ematea ikastetxe berean, hasteko. Eta gero, beste ikastetxetan, beste profesionalekin, mintegian, eta bar. Horri ditzen digu, hartuta eman. Gomendioak, berriro ere, hasteko irakasle talde txiki bat. Talde txiki bat nahikoa da, baina eduki behar dute zuzendaritzaren babesa, hori izan dugu, klaustraren onespena. Eta beste esaldi bat, bada hor esaldi bat, igual politikamente inkorrekto xamarra dana, esaten du herri txikia inpernu handia, entzungo zen duten, ez da? Bueno, nik horri buelta eman diot, esan diot, talde handia, arazo handiak. Umeekin nire esaten da, ez da? Ume txikia, arazo txikia, ume handia, arazo handia. Bueno, hemen berdin. Zenbat eta handiagoa dan hasierako taldea, ordun eta handiagoak dira hasierako arazoak. Orduan, egin ditzagun, nolabait kontrola ditzagun arazoak. Aurre ikusi ditzagun arazo kontrolableak. Ezta? Zeren talde handian ezartzea erabakitzen baldin badugu, arazo horiek gainezka egingo dute. Orduan, talde txikia ez eduki presarik, esan dut, gauzak poliki eta sendo, eta orain dator beste prozedura bat. Gakoa, uneak eta guneak. Hori hurrengo prozeduran da. Uneak eta guneekin ze esan nahi dugu. Uneak adierazten dute momentuak, eta guneak lekuak eta personak. Hau da, ze lekutan eta norengan eragin behar dugu. Norengan, antolamenduari dagokionean, gure eskarmentuak esaten du. Arduradun bat izendatu den lekuetan, Ikaskuntza Kooperatibo programa honek, IKKik, aurrera egin duela izendatu ez den lekutan baino askoz hobeto. Eskarmentuak esaten du, aplikatu egiten duen taldeari izaera ematen zaionean, izaera organikoa ematen zaionean, IKK programak askoz hobeto funtzionatzen dula, hori gertatzen ez den lekutan baino. Talde koordinatzaile bat izan daiteke. Eman dezagun generalizazio fasean, orokortze fasean daudela 15 irakasle, 15 irakasle horiek danak ez dute koordinatuko. Ez dute antolatuko, ez dituzte erabaki batzuk hartuko. Izendatu daiteke talde txiki bat. Arduraduna, talde txiki koordinatzailea, eta gero legoke, nolabait, asamblea edo, talde osoa edo. Hemen komentatuko dizuet DBH-ko ikastetxe batean, nik ezagutzen ditut bi, erabaki zutenak. Erabaki zuten beste prozedura esanguratsu bat erabilita. Prozedurak izena du, kopiar, pegar. Gaur egungo teknologia punteroena, puntako teknologia. Kopiar, pegar. Baina horrek dauka beste urrats bat. Maribin eremuko ikastetxe bat juntzan, nire eremuko beste ikastetxe batera. DBH-ko ikastetxe, bigarren hezkuntzako ikastetxeak biak. Eta juntziran, Hernanira, Hondarrabitik juntziran, Hondarrabi, ezta? Irundik Hondarrabira, eta Tokialai Irungoa, eta Hernaniko, Hernani bihatxi. Eta esan zieten, irakasleen arten, zeukatela antolatuta, koordinazio horizontaleko organo bat. Badakizue, bigarren hezkuntzan, gehienetan koordinazioa vertikala izaten dela. Mintegia. Hau sortu zuten koordinazio organo horizontal bat. Eta deitu zioten foroa. Eta hori Hernaniko garrapatu zuten. Kontxo, hori da honadek. Denbora ez da ginundik atera zuten. Baina atera zuten. Eta hori da Hernani BH-ik. Ikaskuntza kooperatiboa
Hernani Behatxin ikaskuntza kooperatiboak izan duen arrakastaren klabea. Sortu zuten organo hori. Ze teknologia erabili dute? Kopiar, pegar. Baina hori ez da bukatzen. Zeren, pegarren atzetik dator krear. Ezagutza, jakinduria. Eta egokitu egin dute foro hori euren ezaugarrietara. Eta sortu dituzte prozedura berriak, egokituak. Krear. Bihurtu dira artesauak, profesionaltasuna, hori arro egoteko modukoa da, hori ez alda asko zerakargarriagoa. Nik testu liburu iriki aurreneko ez gaia eman, arbelari behira jarri, bizkarra emanez ikaslei, eta esan benga, buenaz, que me sigan. Joan Baio, lehen aipatu dut, Joan Baiok bereizten ditu bi irakasle mota. El profesor 1, 2, 3, y el profesor Yema. Yema da akronimo bat. Yo educo a través de la materia a mis alumnos. Yema. Eta el profesor 1, 2, 3 da aquel que se preocupa del programa. Primero, la primera lección, 1. Segundo, la segunda lección, 2. Tercero, la tercera lección, 3. Y que me sigan. El profesor Yema da, yo educo a través de la materia a mis alumnos. Yo, profesional, comprometido, proyecto ético, hori lehen esan ditudan gauza guztik, educar, mi trabajo consiste en educar, no en instruir. La materia es un instrumento para, no es el objetivo. A mis alumnos, yo conozco a mis alumnos, alderdi sozio-emozionala, eta barez, bai? Bueno, orduan, hau juntzaitaria, zertan nintzen? Bai, koordinazio horizontala, kopiar, pegar, krear, sortu egin dute, profesional, sortzaile, hezitzaile, horrelakoak. Bueno, denbora, klabea da, hori, hortaz hitz egin behar da, eta denbora minimo bat eman behar zaio, eta hori ordutegian jarri behar da. Zuzendaritzaren babesa horregatik da importantea. Zuzendaritzak erabaki behar du, ikaskuntza kooperatiboaren koordinatzaileari eman behar diola astean ordubete minimo. Bere lanetarako, mintegira juteko, beste bilerak egiteko, lan personal antolatzeko. Ikaskuntza kooperatiboari dagokionean. Ordutegian jarri behar da, taldeak izan behar dula beste ordubete minimo. Zeren taldeak denbora behar du koordinazioa, hausnarketa eta hobekuntza prozedurak martxan jartzeko. Hori da, ezinbestekoa, uneak eta guneak. Denbora esaten dugunean hori esan nahi dugu. Ordutegian, zuzendaritzaren taldearen babesa noski, eta baita ere berritzeguneko mintegia. Zeren berritzeguneko mintegia da, trukea, esperientzien elkarri ematea, informazioa trukatzea, praktika honak ezagutzea, eta baita ere formazioa jasotzeko. Eta formazioa ematen da, formazio kateatuan, mintegiak jaso du ubiketik formazioa, Bikeko Unibertsitatetik, formatu ditu sasi aditu batzuk, eta horiek pasatzen di informazioa mintegiko koordinatzaileei, ikastetxeko koordinatzaileei. Ikastetxeko koordinatzaileak ikastetxera juten dira, eta hori aur transmisio ematen da berriro ere, formazio kateatua. Gomendioak, hausnarketari gabe, berrikuntzarik ez. Berriz, el círculo de mejora, círculo acción, reflexión, acción, investigación, acción, nahi bezala ditu. Eta sarea, sare bat ikastetxe barruan, sare bat mintegian ikastetxen artekoa, sare informal bat eratu daiteke irakasleen artekoa, eta WhatsAppa, sare sozialak, korreo elektronikoa horiek erabiltzen dira, sarea berritzeguneen artean, sarea lurraldeen artean, horiek dira gomendioak eta egiten ditugunak. Hurrengo prozedura, taldeak gehiago daki. Esan ditut gauza asko, ezta? Talde lana era koordinatuan egin behar da, beste esaldi kategoriko bat, eta da, ezin dugu irakatsi egiten ez dakiguna. Orduan, aurrena egiten ikasi behar dugu gure artean gero irakasteko. Talde lana zer dan, koordinatzea zer dan, ikaskuntza kooperatiboa zer dan. Hausnarketa horiek partekatu egin behar dira, ikastetxe barruko formazioa, lehen esan du, kateatutako formazio horretan, berdinen arteko formazioa, aipatu dizuet, hori formazioa da, ez da bakarrik hausnarketa bat partekatzea, hori formazioa da, helburua hobekuntza duelako, sortzea da, azken finen.
Eta peteak jartzen du hor. Peteak dira pedagogia terapeutikoa egiten duenak. Inklusioarekin lotuta dator, hau, bada beste kontzeptu bat eraldatzen ari dena, premia berezitako ikasleak esan beharrean, oain hasi gara esaten, oztopa handiak edo handiagoak topatzen dituzten ikasleak. Zeren, ikasle guztiak berdinak dira, desberdintzen ditu, zenbat oztopokin topatzen duten. Zeren, berez, berdinak dira. Desberdintasuna hor dago. Ze oztopokin, ze enbazokin topo egiten duten. Batzu txikiagoak, denek dituzte oztopoak eta enbazoak, batzuk handiagoak bestek baino. Orduan, hor, kokatzen da petearen egitekoa. Eta peteak ikaskuntza kooperatiboan egotea, baldintza da. Peteak ikasgela barruan egon behar du, bere ikasleak ikasgela barruan egon behar duen bezala. Bestela ez dago inklusiorik. Alderantziz, esklusio ematen da. Eta hori ikaskuntza kooperatiboak esaten du. Ikaskuntza kooperatiboko esperientziatan, ez du baztertzen beste momentutan atera behar izatea ikaslelatik. Baina ikaskuntza kooperatiboko esperientziatan peteak barrun egon behar du. Bestela, beste zehozer egiten ari gara, baina IKKI programa ez. Hori kategorikoa da, baldintza da. Eta orduan, nola jasotzen du ikaskuntza eta irakaskuntza ikasle horrek? Enbazo gehiago edo handiagoak topatzen dituen ikasle horrek, bi bidetatik, hori esplikatu zaizue. Bat, irakaslea, eta bi, urkoa, gainentzeko ikasleak. Eta azken hau, segurasko, eraginkorragoa da, aurrenkoa baino. Claro, honek denbora eskatzen du. Entrenamendua, modelajea, eta bar. Baina badauka programa honek, prozedura bat, material bat, hori nola egin proposatzen duena. Ez du formula magikorik ematen. Zen, irakasleak zeu zer egin beharko du, ezta? Egin beharko du, guk sortu beharko du, gure profesionaltasuna garatu beharko du. Orduan, baina badauka, gomendioak ez abitu bakarrik, inola ere, ez abitu bakarrik, bilatu konplize bat honekin asterako, ezagutzen ditut irakasleak bakarrik abitu direnak, eta agian ordezkoak zirelako edo ikastetxetik alde egin dutenean hor bukatu da ikaskuntza kooperatiboa, eta kabo, ez. Eta gainera erreta bezala bukatu dute, bilatu konplizeren bat. Elkarrekin urrutirago gazelako. Astoen marrazkiak ezagutzen dituzue? Ez dut ekarri baina, bueno, da, ipuin bat bezala da. Bi asto, eta alde banatan daukate belar meta bana. Ezta? Eta orduan, astoak hasten dira burukan, zeinek gehiago tira alde batera edo bestera. Belar meta batan dago bestean. Eta bat astea tiraka hauntza, eta beste astea tiraka oruntza. Ez dira, sekula helburura ailegatzen. Haiketa, momentu batean, hausnarketari esker, hasten dira pentsatzen, aizaki, eta zergatik ez dira egiten aurrena biok elkarrekin hauntza jun, eta gero biok elkarrekin onuntza. Orduan, biek bete dute helburua, aurrena erdibana jandute hangometa, eta gero erdibana jandute unuzkaldeko meta, ezta? Bueno, hori da. Hori marrazki batean jarrita dago, oso politia, askotan erabiltzen dugu, gaur ez, bai da. Bueno, autotxostena. Autotxostena, ez diot lotura jarri, baina hau erakutsi behar dizuet. A ber, autoinforme. Esaten dugunean hausnarketa eta hausnarketa. Bueno, programa honek proposatzen du oso tresna simplea, baina erabaki horra. Autotxostena. Autotxostenan galdatzen da, euskaraz badukagu hau, baina korrika eta presetak sartu dut aurrena topatu detena. Jarri behar da, ze irakaslek, ze taldetan aplikatzen duen ze dinamika. Ze dinamika erabaki da diagnostiko fitxatik. Gogoan dezue? Bueno, diagnostiko fitxatik eratortzen da alako dinamika aplikatuko da, alako taldean. Zer lortu nahi dut? Adibidez, ikasli etorri berri badaukat, eta ikasli etorri berri horren integrazio nolabait xamurtzeko, aplikatu behar dut, zesan gure, eozin dinamika. Eta gero, nolabait, esan behar da, dinamika hori deskribatzerakoan zer sumatu dudan nik, berezirik, ez da jarri behar dinamika berak,
zer dion, baizik eta zer sumatu dudan. Eta galdetzen zaizkit bi gauza. Aplikatu dan bezala, aplikatuta lortu aldut kohesioa haunditzea, bai, edo ez, hausnarketa. Eta gero, balorazio orokorra, ze zailtasun izan ditudan, topatu ditudan, ze alderdi positibok ikusten dizkiodan, ze zalantza sortu zaizkidan, eta bar. Hor, kokatzen du hausnarketa. Eta Jose Ramon Lagok askotan esaten du. Ieso ba, amisa esaten du, esanez, gero partekatu behar dudana nire irakasle, nire lankideekin, ez da, oain dela amabosten aplikatun dinamika arretzaz gogoan daukadana. Eta askotan, badakizuen memoriak, bideo okerra hartzen dula. Ez, idazita dagoena. Eta hau hartzen balima da, ohitura, rutina bezala, hausnarketa ere egituratu, antolatu egiten da. Beste pista bat eman dizuet, ikastetxean nola. Hau, dago horrelako bat, eremu bakoitzarentzako, dinamika, baina berdina da, nik honi kenduko baino A eremua, anbitoa eta jarriko baino B, berdina litzateke. Bueno, baina guztiz erabaki horra. Bukatzen nahi naiz, Oibo. Txain. Autotxostena eta sarea, haure komentatu dizuet. Ikastetxe barruko sarea, irakasleena. Berritzeguneko sarea. Berritzigunen arteko sarea. Eta sare horretan, jarri behar da, ikastetxez kanpoko sarea. Ez da sarea antolatua, baina bai da, sare ez formala, nolabait esateko. Hemen badira, gure eremuan, lehen esan dut adibide bat, tokialaikoak nola juntziran Hernani Behatxeira. Bueno, horrela adibideak. Denbora eskatzen du, eta denbora hori normalen izaten da ikastorduz kanpotik. Baina jendea gustora gelditzen da. Eta gustora gelditzen da, arrazoi oso importante bategatik. Komunikatzea, ni gaur egiten ari naizena, komunikatzeko ondo ezagutu behar dago programa. Edo matematikako ikasgai bateko oso ondo ezagutu behar dago. Eta askotan irakasleok berriro errepasatu behar izate dugu bere garaian ikasitakoa. Ezta? Ondo ezagutu beharra dago. Eta horrek askotan ematen du programaren jabe egitea. Eta erabiliko dut kontzeptu oso erabilia, empoderamiento, ahalduntzea. Ahalduntzak esan nahi du, nik autonomia daukatela, berdintasunean eta esaten da, nire bizitzaren jabe egiteko. Nire bizi proiektu propio egiteko inoren mende edo inoren agintzapean egon gabe, ezta? Bakasuntan berdin, nire proiektu propio sortzea ikaskuntza kooperatiboan, nire hausnarketa propioak egitega, nire hobekuntza proposamenak sortzea eta ikasgela barruan nire profesionaltasunaren arabera gauzak egitea, hori da empoderamiento. Eta hori komunikatu egin behar da. Horren, kalitate prozesu batean sartuko bagina bezala, zenbat eta gehiago komunikatu, zenbat eta bisita gehiago egin, ordun eta hobeto egiten dira gauzak. Eta hori ere sustatu nahi dugu. Dauzkagun arazoak dira, kosta egiten dela eta horrek denbora egiten dula. Horregatik besteak beste antolatzen ditugu baita ere, jardunaldiak, sinposioak, topaketak eta bar. Zeren, helburua ez da bakarrik ezagutzera ematea, eta hori guk esaten diegu mintegian. Helburua ez da bakarrik ezagutzera ematea. Baizik eta zuek, zeok, programaren jabe egitea. Zeren zenbat eta jabego izan, ordun eta formazio hobea emango duzue. Hori da beste helburu bat, baina gomendio bezala. Taldea gehiago daki esan dut, formazioan. Formazioan, denborarena aipatu dut, hausnarketa behar dala, Maribik esan dizuen bezala, ez da denbora galtzea, inbertsio bada, zeren denborarekin irakasleak iristen dira pentsatzera, askoz hobeto irakasten dutela, askoz ere gustorago sentitzen dira nor bere buruaren barruan.
Hasteko informazio saio hori importantea da, esan dizuet. Ikastetxean gero adostu beharko litzateke formazio saioen egutegia, zeren hasierako formazio saioarekin ez da ezer gauzatzen, baina ikastetxeak planifikatu dezake halako egunetan A eremuko formazio saioa, handik hilabetera B eremuko formazio saioa, handik hilabetera C eta bar, ezta? Formazio praktikoa behar du izan, teoria jaso bai, testuak ikusi bai, irakurri ere bai, baina gero ikasgelako praktikan esperimentatu egin behar da. Berritzeguneko formazioa ezinbestekoa da, mintegiak antolatzen dira, berritzegune guztietan, batzuk mintegi bakarra daukate, bestek bat baino gehiago, batzuk PT-ekin, bestek denetik dago, baina denetan dago mintegi bat gutxinez. Irakasle berrien harrera antolatu egin behar da, hori baldintza da, nik antolatuta eduki dezaket ikaskuntza kooperatiboa bigarren zikloan, baina kasualidadea, 3. mailan zegoen irakaslea jun egin da. Haren ordez berri bat dator. Hari transmititu egin behar zaio, zer eman behar zaio. Eta programa honek badauka txantilloi bat, baita ere, material bat erakusteko, hori antolatzeko. Ez dut erakutziko, gomendioak kopiar pegar, esan dugu, zer ikusi hura ikasi, baita ere, izan daiteke hori transmititzeko gauza bera. Pujolas Lago, Pere Pujolas eta Jose Ramon Lago dira programa honen koordinatzaileak, ubikekoak, hauek bai YouTubeen, bai berritzegunetan bideo batzuk dauzkate, oso bideo interesgarriak, oso komunikatzaile onak dira, segurazko gu baino dezentez hobeak, eta horiek nolabait konbentzitu egiten dute. Konbentzitu, argudio sendoak eta komunikatzaile onak direlako, ezta? Argudio sendoak ematen dituzte. Berdinen arteko formazioa esplikatu dut, ikastetxe barruan ematen dela, hori gomendioa da, baina berdinen arteko formazioa jartzen dugu apropos. Esateko, iritzi truke bat da, baina hori ondo antolatuta baldin badago, berdinen arteko formazioa da. Formazioa da. Bate konplexurik gabe esan behar da hori. Orduan, ikastetxen sarea, jardunaldiak eta bar. Eta azkenekoa, dokumentuak. Baldintza da, hau aurrera eramateko, dokumenturu batean honek isla izatea, izan behar du. Dokumenturuen batean. Zerren, datorrela, irakasle berri bat, datorrela ere, hau ikastetxearen ezaugarria balin bada, ikastetxearen kulturan, ezaugarrietan, hezkuntza proiektuan sartuta balin badago, datorrenak errespetatu egin behar du. Eta segurazko begi honez ikusiko du, ezta? Denok ezagutuko dituzue, ni behin ezagutzen dut, esperientzia bat. Gertatu zen, ikastetxe batean txokotako 10 berri metodologia ezartzen hasi, txokotan zegoen antolatuta dana, baina zegoen gela baten, bilduta, txokotan materiala eta bar, ez zegoen dokumentutan idatzita. Etorri zen pintatzeko momentua, pintatu zuten eta pintatzeko mueble guztik hankasgora jarri eta dokumentazio hankasgora jarri zuten. Irakasle berri bat, etorri zen, gela hortara. Akabo. 10 berri metodologia. Irakasleek esan zuen, ni hau baina hontan hasi? Testu liburua. Nik hori ezagutu dut. Hori gerta ez dadin, hori dokumentuetara eraman behar da. Dokumentuetan egon behar du horrek. Datorrela, jakin dezan, ikastetxe honetan hau egiten da, hala erabaki duelako ikastetxe honetako hezkuntza komunitateak. Vale. Gomendioak, klaustroaren akta, lehen esan dut, babesa ematen duelako. Hobekuntza plana baita ere aipatu dut, hobekuntza datu bat, leheno peiok eskatzezun datu nolabait, zera bat ezta, Gipuzkoako hobekuntza planetako 20% gutxi gora bera azaltzen da ikaskuntza kooperatiboa, eta gorantz. Gero, nik ez dut gogokin gelditu nahi, eta aspaldien gure artean komentatzen dugu honek mereziko lukela, alegia, ikaskuntza kooperatiboaren bidez lortzen dira emaitza hobeak. Mereziko luke tesi bat edo ikerketa bat edo. Horren, zergatik ez adostu ez dakit zeinekin, baina Euskal Herriko Unibertsitatearekin horrelako ikerketa bat. Horren, ez dizu zuri botatzen, peio horrenka, baina agian interesgarria litzateke ez da? Interesgarria litzateke. Zeren dauden datu empirikoak, nolabait esateko empirikoak, ezin dira datu laboratoriokoak atera, baina dauden datuak dira
ez dakit Massachusetts eta Michiganeko ez dakit ze unibertsitatean ateratako gain dela 20 piko urtekoak. Bueno, bale, oso interesgarria, zientifikoa da, zientzia da, eta horri heldu behar dugu, baina ez dira gure ingurukoak. Ondo legoke jakit egitea, ikerketa talde batek horrelako gauza bat. Bueno, berrikuntza prestakuntza proiektuak dira, 120 esan dut, hobekuntza planetan, hemen gehiago. Ikastetxe kopuru handi batek jarri du ikaskuntza kooperatiboa berrikuntza eta prestakuntza proiektuetan. Aniztasuna, hor badakizue daudela, etorri berri egiten zaien harrera, eta hori dokumentu batzutan jartzen da, IPIA dala, horietan, IPIA eta ikaskuntza kooperatiboa, IPIA zer den ezagutzen duzue? Ez da? Osagarriak dira, guztiz osagarriak dira. Eskidetza da bezala. Errubriken bidez, antolatu daiteke errubrika bat, eskidetza lantzeko ikaskuntza kooperatiboaren bidez. Parentesis. Granadako Unibertsitateko irakasle talde batek esaten du lehen, ebaluazioaz aritu gara eta esaten du. Los alumnos que son los verdaderos profesionales de la educación, los verdaderos protagonistas de la educación, saben que aquello que no se evalúa no existe. No existe. Guk eskidetza konbentzimenduz, konpromisoz, landu dezakegu. Baina jakin behar dugu, ebaluatu ezkeo, askoz ere emaitza hobea lortuko ditugula. Ez dut aipatzen kalifikazioa, baina ebaluatu ezkeo bai, lortuko ditugu segur asko emaitza hobeak. Eta txertatu ezkeo ikaskuntza kooperatiboaren talde planetan, eskidetza helburu bat, zergatik ez? Gainera, kurrikuluma irakurri ezkeo, enkaje oso naturala du horrek. Berdin esango nuke eleaniztasuna, hor dauzkazuenak, hezkuntza premia berezietako ikasleak, ikastetxe batzutan ikaskuntza kooperatiboaren bidez, ari dira sindrome daun bat baino gehiagori arreta ematen. Eta garun paralisia daukatenak. Hortan ari dira, eta PTB asko dago hortan sartuta. Ikastetxeko urteko plana dokumentua, edo ikastetxeko kurrikulum proiektua, edo hezkuntza proiektua, oain denok egin beharko duguna, badakizu ez da, egin beharko dugula, oain, hezkuntza proiektua. Hezkuntza proiektuaren nortasun ezaugarrietan jartzen bali badu ikastetxeko kooperatiboa da, datorrenak horri heldu behar dio. Ez, nahi gustatzen, pues, esate, inok ez du zalantzan jarriko matematika eman edo ez eman, ez da? Ikastetxe honetan dago erabakita matematika emango dula, edo dago erabakita, ez dakit, gorputz hezkuntzan, dantzak landuko ditugula, pues, errespetatu behar dago, berdin. Elkarbizitza proiektua, enkaje naturala. Por cierto, ikaskuntza kooperatiboaren beharra etorri zen elkarbizitza proiektuetatik. Zeren, elkarbizitzaren hausnarketa egiten zenean, diagnostikoa eta esaten zen, metodologia individualistek, individualismoa sortzen dute. Beraz, bilatu beharko dugu beste metodologia kontrakoa lortzeko. Eta orduan topatu genduen ikaskuntza kooperatiboa. Elkarbizitzatik gatoz eta elkarbizitzara goaz. Ezaztu. Eskidetza proiektua, tutoretza plana, eremu bera da, nahi izan ezkeo, tutoretza plan bat. Tutoretza plan, osatu daitekena, tutoretza plan bat ez da horra agortzen, baina izan daiteke, urgentziazko tutoretza plan bat, zergatik ez? Diagnostikoan datozen 5 dimensioetan bakizu ezer lantzen den. Gauza asko lantzen da hor. Izan daiteke, barbada arreta personalizatua igual gehiago garatu beharko litzateke, baino. Eta kalitate proiektua, ikastetxe batzuz daude sartuta kalitate proiektuetan, prozedurak, prozesuak, PR bat, PR2, ikaskuntza kooperatiboak ematen du bidea prozesua sartzeko. Bueno, pista asko eman dizkizuet, ez da? Bueno, guain idatzin behar duzu. Ordu batak, ordu batak eta 5 jota. Dauzkazue, 10 minutu, era honta egiteko. Nork berea idatziko du aurrena, nork jarriko da bere ikastetxearen egoeran, eta pentsatuko du, hor dauzkazue 10, lanasa jokuaren moduko zehozela izateke jartzeko aurreneko gauza, lehentasun handiena duen ekintza ni ikastetxera juten naizenerako da hau. Eta hori jarri. Gero, bigarrena, hirugarrena, laugarrena, nahi dituzuenak. Eta gero launaka jarrita partekatu egingo duzue.
Eta adostuko duzue, prozedura adostu bat, lanasarekin bezalaxe, bale? Nik ez dut esango gero zerrenda estandarra, zeren nork bere egoera du, bakoitzak berea du, baina? Bueno, atoixe da jokoa, eta azkeneko 10 minutu hauzkazu, eta azkeneko minututan partekatu ingo du. Eta gero torrego zaigu Josean Pinedo, agurra ematera, bale? 10 minutu. Well, you like taking chances while I like to play it safe, 'cause it's a little scary these days. You want for something new, 'cause there's no thrill in staying true, but I feel it's safer that way. I wonder what you'll do when the heat starts coming down on you. What you need while you're leaving me behind. Try to stay in focus, but that smoke gets in your eyes, and it's making you blind. I wonder what you'll do when the heat starts pouring down on you. How you'll be when you feel those bittersweet memories.
Quiero esa salada. Bueno. Azkar bukatze den. Idatzi duzu ez zer? Bai. Galdera bat. Zeinek ezagutzen du programa ikastetxean aplikatzen ari delako? 1, 2, 3, 4, 5. Vale. Ez zuen egoera diferentea da, claro. Bueno, orduan, gainantzekok. Esan egia zuen, handik hasita talde horrek zer idatzi duzuen. Ze ibilbide, zuk esate bateako, ezta? Zuk guain joan zea zure ikastolara, eta han zer egitea bururatu zaizu. Lehendabizi, 3. mailako beste tutorekin hitz egin beharko nuke, beraiei ikasitakoa pixko bat adierazi eta konbentzitu nahien edo preste ongo hotelieken olako gauze baten sartzeko, lehendabizi aikin adosteko. Eta behin beraiekin adostu edo bateratutakoan hori lortuz gero noski, jaio beharko ginuke zuzendaritza taldera pixko bat proposatuz ze ideia daukun, gu preste ongo ginekela, eta ja beraien partetik ere babestuko telukean zera hori. Eta beraiek jo zuzendaritza taldea pentsatzen dut nik, izan beharko litzekena, hemen izango balitz berritzegunera, han izan da ikusita ze bide, nola batiko asistentzi edo bilatu beharko lukena ze, klaro. Nik asko ikasi dutela idutu biezan dake, baina gero ikusi behar da. Eta laguntza hori jasotzeko. Eta idealki, esperimentazio talde bezala edo, 3. maila hortan gure arten erabakiko ginuke ze taldetatik abiatu, nola joan orokortzen, ziren A eremue ongi lan, zuk azaldu duzun hori. Eta hor ikusita eta baloratuta aurreneko momentutik balizkoa dela edo gustora gaudela eta aurrera seitzek merezidola, saiatu 4. mailara, hau da ziklo horiek funtzionatzen badola etorkizunen ere, noski. Hori da, 4. mailara ja edatu diteken eta behin hori ikusita, behin 3. mailan esperimentu hori edo inda, nik uste klaustrora jo beharko litzakela igual, informatzea bida ontan, edo lehenago igual, klaro. Hau nahi du, preste honen zinekete, baiezkoa izan ezkeo edo maitza egokia izan ezkeo, zabaltzen joateko eta gero hasi. Pixkoa. Beste taldetan, antzekoa aterako zan, ezta? Bai, orduan, esan behar dezue, zer, zuen proposamenetik zer dan berri edo bereizgarri edo proposamen hori erasteko. Bueno, ni talde berdin ginen, ez dugu berba askorikin, baina nire euskat, beste pausu bat, apurtxo bat galdera bat, nik ematetut klaseak PCP batean, PCP-a da, sartuko zuen batzuk, ez datzuk ez. Eta, ni erronka da, honen aplikazioa hor, esperientziak ezautzen dituzuen edo ez. Talde txikia ditugu, aldortatik samurtasuna handia ditugu, baina nire erronka da, LH-en, nire ikastetxean, LH-ko han ematen da, talde kooperatiboak eta hori, baina, torna ezona, apurat, PCP-an nola izan lehiken, ez? O zer izan lehiken. Eta bai, apurtxoa pausu epepin ditut, ez? Irakasle taldeari komentatu, zuzendaritz alde hortatik bai gabiltza zerbait egitekotan, hori erreza izango nuke, eta gero ez dakit, berritze egunera jo, ez da diseinei, eta apurtxoa hortik lantzeko, ez? Gure erronka handia da A eremu hori, ez? Oso dispersoa da, talde txiki izan arren. Bai, bat ematez ez esan nahi du? Bai, nik igaz aukera izan nuen Irungo zipe batean lan egiteko baita ere, eskatu zidaten interbentzio konkretu bat eta lan egin nuen bi taldekin, bai. Taldeak txikiak ziren egia da eta momentu jokin batean bi talde horiek elkartu egin genitun.
eruditzen zait oso egokia izan daitekela. Batez ere ikasle horien tipologiarengatik, ikasle horiek izan duten historio akademikoarengatik, bereiekin hasten zara hitz egiten eta kontatzen dizute, bereiek bere buruarekiko ez daukatela inungo espektatibarik, eta ez dutela espero zuk izatea, eta harritzen dira. Zuk esaten diezunen, bai, ni zutaz konfidantza osoa dut, harritzen dira. Orduan, ez bakarrika eremua, beremua ere. Ulertzen dute, ikasleak, hori, hain zuzen ere, biz izan dutelako oso esperientzi normalean gogorra, basailagoa izango dela, baina oso egokia. Nik interbentzio zehatz batzuk izan ditun, ikastetxe honetan ez dute programa hau martxan, baina nik erabili ditun egitura batzuk, eta perfectamente. Osea, animatzen zaitut. Eta nik horri erantzten diot, nire eremuko ikastetxe batean, egoera berean daudela, eta aplikatzen ari dira programa. Beraz, lehen esan dudana, ikastetxeen arteko sare horretan, animatzen zaitut, nahi bezu nire bidez, edo, eta jarriko zaitugu, harremanetan, Andoaingo Leitzaran ikastetxearekin, eta ea zeo zer iritzi truke eta esperientzia truke horretan, seguru asko nire informazioa baino askoz esanguratsuagoa da bertan jasotzea. Bisitak eta horrelako gozak esan ditugu beda, hemen bat. Oso ondo. Oain, beste taldetan atera alda gauza berririk. Logikoa zan, ez da? Horrena hitz egin, konpiltzea bilatu, zuzendaritzaren babesa, klaustroa, lehenaxo, gero klaustroa, taldearen babesa, zer gehiago? Gauza berririk. Ez? Talde dinamizatzaile bat sortu behar da ikastetxean. Gure esperientzia batzorde bat osatu behar da, pixka bat ziklo guztietako kideekin, pertsona horiek zikloetako praktika edo dinamizatzeko edo ez. Eta konpartitu eta zikloetan ateratzen dana batzordera eraman eta batzordetik ziklora eta pixka bat junetorri hori ez. Uneak eta guneak, Uneak eta guneak. Guneak dira, ez bakarrik lekuak, eta hori bada hor iritzi bat esaten duna, bilerak egiteko leku asko eduki behar ditugula, Zenbat eta leku gehiago eduki bilerak egiteko, hobe. Bai, hau da personala, ez dugu mentaldean esan. Egun guztiei begira, atzo ere entzuten zirenean, eta ni badakik kezka dela, ikasle disruptiboak, ez daki zer, inoiz ez dugu pentsatzen, eta nik uste hori klik bat eskatzen digula gure buruan eta lankiden aurrean, hau, azken finean, programa honek eskaintzen duna da, irakaskuntza egoera ezberdin bat, ez? Eta, hau egiten ez badegu, zerbait egiten ari gara. Beste irakaskuntza egoera, eta ikasle disruptibo horrek ere zailtasunak sortzen ditu era tradizionalean. Bildur horiek pixka bat edo, ematen du, hau hasi, eta lehenengo astean o bigarren astean ikasle disruptibo horik ez dagoela gelan, ez. Denbora beharko da, beste metodologiak erabiliz, igual, ez dugu lortuko ere. Hemen behintzat, badago bide bat, igual gauza horiek bideratzeko, orokorrean. Eta, animatzeko, eta hori lankiden aurrean ere, bakoitza bere burua, eta gero nik egin dudan galdera, ebaluazioari buruz, precisamente esan, zuek azpimarratu duzu, baina ez dakit nola entenditu da, baina ea diagnosian nabaitzen zan, esan paradauja positiba horrengatik, hemen lantzen dugu bestera batean, eta nahi gabe edo nahita, akademikoki ere igual, resulta que lortzen ditugu emaitz hobeak. Eta hori, lortzen badegu zabaltzen eta beste hezkuntzeragien artean zabalduta hori, oso ona izango zen bidea irekitzeko. Dudik gabe. Baina, ez dugu gaizki ulertu, ondo ulertu Ondo ulertu da, noski, baina nik esan nuen baita ere, eta hori askotan atera da gure artean, ez da, falta zaigula, guk konbentzimendua badaukagu. Eta ikastetxe batzutan, atzo zeinek aipatzezun, Jon Eguesen gertatu zaiona, ez zitzaiola sekula gertatu matematikagan irakasle guztik aprobatu izan da. Horrelako konbentzimendua eta datuak badauzkagu.
Eta zenbait ikastetxetan, batxilleratoko irakasle batek ez zula sinisten, derrepente hasi zala eta ez zula besterik nahi, eta horrela gauza badauzkagu, baina ez daukagu evidentzia zientifikoa. Eta evidentzia zientifiko hori eukiko bagendu, horrek emango liguke kriston indarra. Baina ez bakarrik irakasleen aurrean, departamentuaren aurrean, kurrikuluma egiteko garaian, eta bar, ezta? Familien aurrean. Nik atzo oinarrizko kontzeptuei buruz hitz egiterakoan gauza bat ez nuen esan eta orain iruditzen zait lotzen dela Pellok esaten zuen gauza batekin. Eta hau da, nolabait ikasketa kooperatiboarekin orduan danok egingo dugu berdin eta danok izango gera klonatuta eta orduan ikastetxeetan hau da moda berri bat eta modak etortzen diren bezala joan egiten dira eta desagertuko da. Orduan, nire erantzuna eta pixka bat denbora gehiago daramatenen erantzuna baita Pujolasena eta ez, hemen argi dago beti guk estruktura batzuk planteatzen ditugu eta estruktura horietan irakasle bakoitzak du bere nortasuna eta bere estiloa. Eta nortasun eta estilo horiek jarraituko dugu izaten, berdin gertatzen da era tradizionalean. Orduan, bat bi lau edo folio birakaria batek eta besteak gure estilo personalarekin erabiliko dugu eta ebaluatzeko tresnak eta dana. Orduan, honek ez gaitu moda batean jartzen eta danok berdin egingo dugu hemendik aurrera, baizik eta struktura batzuk ematen izkigu errezteko, baina gero norberak bere sormena eta bere estiloa izango du. Hori nik azpimarratu nahi nuen igual atzo esan ez nuelako. Bueno, besterik ez bada, bi notatxo eta Joseani etortzeko esan gaia mesedez. Sei prozedura horiek, bazan ba, nire adineko jakingo dute. Estos 10 mandamientos se resumen en 2. Bueno, gutxi gora bera, hau ere se resumen en 2, eta dira, uneak eta guneak. Gakoa benetan hori da. Bilerak egiteko lekua, bilerak egiteko personak, eta arduradunak. Eta gero, gainatzeko guztia. Vale? Bueno, Josean Pinedo da, aurkeztu ingo zaituta horren ez da. Josean Pinedo da, Gipuzkoako berriztatze arduraduna, gure jefea, nolabait esateko ez da. Baina, esan beharra dago, berritzeguneok, 6 berritzeguneok gaude sartuta hemen Gipuzko, beste batzu Bizkaian Arabakoak ere bai, baina aitortu behar diogu babesa eman digula. Guk ikastetxe batean esaten dugunean, bilatu behar dezu zuzendaritzaren babesa eta bar, bueno, gure zuzendaritzaren babesa hemen dago presente, ez da? Bueno, aurkezpena egiteko, eskerrak eman nahi dizkio, horregatik, ez da? Zeren, bera ere protagonista da hontan. Gu bezala, Bueno, eskerrik asko amodioa ematen du dagoela, baina denbora ez, beti ematen digute azken minutua eta esateko gauza asko, ez dauka denborarik, gauza pilatuta dauzkat hemen buruan, baina bai animatzeko. Nik uste dut hemen esan dana, gutxienez guk sinisten dugu. Aproposa dala, bidegarria dala, lan egiteko aproposa eta praktikoa. Eta esaten degunean azterketa faltatzen direla, eta ez dut uste faltatzen direnik, azterketa badaude, eta autoreak ere. Hora agertzen dira adibidez, Vygotsky, Brunner, Montessori, Piaget, Freire, denek baloratzen dute taldearen eragina. Denek baloratzen dute talde lana eta emozioak eta harremanak, eta nik uste dut honek bultzantzen du ideia hori, baina oso oinarrituta dago. Bueno, alde batetik eskerrak ematen dizkizuet, ona tortxagatik, oraindik hemen jarretxagatik, batzu jakun dira, apuntatu egin dira 75 pertsona. Hori eskertzekoa da, benetan. Oporretan gaude, eta irakasleek lan egiten dugu, naiz eta oporretan egon. Hezkuntza politika eta kultura sailaren eta Eusko Jaurlaritzaren esan beharret, ezta?
anistasunaren elkarrekin bizitzen egitasmoa dauka. Eta irakasleen eta ikasleen arte harremanak lana bultzatu nahi dute. Eta bultzatu nahi dugu. Honekin ikasi deguna, baloratu deguna, aztertu deguna, orain barneratu behar da, sakondu gehiago eta gero bidean jarri, martxan jarri, egin. Ez da irakasten batzutan esaten dana, baizik eta egiten ikusten dana. Eta eredugarriak dira, baina horretarako egin behar da. Peiok esaten du ikasle disruptiboak. Nik esperientzia asko dauzkat eta benetan metodologia honekin hobeto funtzionatzen dute. Irakaslek sartzen direnean geletan, zu juten zara gela batea, ni instituto batean dauka plaza, eta ikusten dezu, ja, bakarrik sartzen zarenean nola dagoen estrukturatuta. Ze botereak, demokrazian dago, nola jokatzen den, ze egoera dagoen, harremanak vertikalak, horizontalak nolakoak diran. Jose Marik komentatu du astoaren irudi hori, baina da sokatira. Nolabait, hemen jartzen banaiz sokatira, zuen kontra nago. Eta asuntoa da, gure artean, denon artean egin behar dugu bultzada bat, eta aurre pausu denon artean lortzeko dauzkagun helburuak. Eta dauzkagun helburua da, hobeto bizitzeko, gustorago egiteko gauzak, zoriontsuagoak izateko, gure emozioak lantzeko, eta sartzen zarenean gela batean ez duzu usten, ez dugu usten gure emozioak kanpoan. Hor daude, dena joku horretan, metodologia horrekin, nik uste dut bidegarria izango dela, onuragarria eta positiboa. Eta besterik ez, eskerrik asko eta aurrera. Hor, pantailan daukazuen hortan, zintzilikatuko da materiala. Korreo bat, mezu bat bidaliko mentzaizue, horren berri emanez. Ohartxo bat, gaur saio honetako karpetan, ikusiko duzu jartzen dula ikastetxean ezartzeko edo, badago materialaren erreferentzia nik aipatu ez dudana. Bigozki aipatu du esate baterako Joseanek, eta bada hemengo ikerlari bat, Palentziko ikerlari bat, oso gainera doain, e-book bat zintzilikatuta daukatena Bigozkiren teoriaren inguruan, eta ikaskuntza kooperatiboarekin oso lotura zuzena daukana. Eta esan nahi dut honekin, material gehiago ere badaukazuela irakurtzea merezi duena. Hori dago dana hor, lotura hortan. Bai. Простой водила, но мне очень повезло. Я тебя догнал на трассе и поцеловал в крыло. В тачке ты сидела, блонди из моей мечты. Сразу понял, не уйти мне от своей судьбы, а ты... Я девчонка супер, я танцую в модных клубах. Я гоняю